Ernesto, Gabon, José Ángel Peña, Cadena Cope. Gabon, José Ángel Peña, Cadena Cope. Atzo, esperientziaz gozatzeaz gain, eskatzen zenuen jokalariek ondo konzentratzea, bai nahiko berdin eta joan da bagenekien banakako borrokan oso indartsuak direla, haiek, eta hori asko landu dugu, hasieratik bertatik, alegindu gara. Beraiek aurrean estutzen gintuzten, ez ziguten baloia garbi ateratzen, baina guk berdin egin nahi izan dugu, saiatu izan gara bintzat. Tentsio handiko partida izan da, jokoa ez da izan oso ondo lotua, behar da, eta aprobetxatu behar ziren, eukiko genituen aukerak izan ditugu, aukera batzuk, baina partida aurrera joan den bezala, bazirudien, hortxe geundela, jokaldiren batek erabaki zuela eta haiek eukituzte aukerak baitere, baina azkenik harrapatu gaituzte jokaldi horretan Martin Leriekin eta gola egin eta gero jamina eman digute. Ikusten zelako beraiek indar puntu hori batzekoetarako eta gu pixkat negatuta egon delako. Baina tira, niretzat garrantzuna da ezagutzeko modukoak izan garela, gu garenak izan garela, eukiko ditugu arazoak eta zailtasunak, baina gure espiritua hor beti egon da, giro ere zoragarria izan da, pena izan da gure jendeari partidu hon bat egin ez izana. Esan duzuen bezala, oso nekatuta zundeten bigarren zatia, lehen zatia oso egin duzue, baina, aldaketak egin dituzu eta berraktibatu egin duzu, zer falta izan zaio, Arsenal handi honekin puntuaren bat ataratzeko? Xetasunak dira, partidak oso berdinuta daudenean, jokaldi batek erabakitze dizu, bilatu behar dira situazio horiek, jokaldi baten baitan egon daitekelako irabazi edo ez. Jokaldi zentzugabe bat gertatu izan da, baina futbola da. Eta, aldaraketa bat hartu du, harrapatu du digu bizkarra eta gola izan da. Eta bazirudien kontrolatuta geneukala, Martinelli, baina behiran ondik lortu duen alde egitea, eta, unaik ezin izan du ezer egin. Baina, benetan, xetasun kontu bat izan da, jokaldi bat izan da, gure aldera etorri zitekeen, baitare, baiek neko sendo zeuden atzean, gero eta gehiago kostatzen ari zitzaigun, egia da, haiek indar fisiko handia dukatelako, noski. Baina, beti bilatu behar duzu, zure helburua, zuk irabaztea bilatu behar duzu, saiatu gara, baina hau Champions da eta gauzak horrela gertatzen dira. Ha quedado la sensación de un trabajo descomunal. Lan ikaragarria egin duzu, segurazki, erreprotsatzeko ezer, baina sari gutxi da, eta hau Champions da. Bai, kompetizio maila handikoan gaude eta onartu beharra dago, gauzak horrela dira. Askotan izaten dira horrela, guretzat garrantzitsuna da, betire aurpegi ematea, aurre egitea, edo zein talderi, aukerak izateko, irabazteko, eta aurrez aurreko moduan jokatu alizatea, batzuetan noski, beste taldeen birtuteak nagusitu egingo dira. Eta gaur horixe gertatu da, baina, nik uste dut maila handia mandugula baita ere. Ernesto Ondabazka, aldaketak sartu dituzu, nik uste dut alare pozik egon zaitezkeela, jokalariekin eman duten erengatik, esan nahi dut. Beira, niretzat garrantzitsuena galdu eta gero aurreko egunean, batez ere niretzat garrantzitsuena zen geure burua aurkitzea berriro ere, eta nik uste dut hori aterako dela poliki-poliki lan asko eginez. Azkenik noski emaitza hori da, batzutan irabaziko duzu, batzutan galduko duzu. Baina guretzat beti garrantzitsuena da zeure burua ezagutzea jokoan.
Eta gaur, nik esango nuke, baietz ezagutzeko moduko taldea izan garela, garena izan garela, gure behiritutekin, gure akatsekin, baina holakoak gara, bukaera arte borgatzen gara, eta gure espirituarekin jarraitzen dugu, zegoen giroarekin dena eman nahi duzu, bizten da, beste aukerarik ez duzu, irabazi nahi duzu, saiatu behar duzu, saiatzen zara, beraiek dauzkaten kualitate guztiak kanpora ateraz ditzaten, pentsatu behar da nolako delantera daukaten, ikaragarria, izugarrizko izanak dauzkate, baina aurre egin egin dituen aldaketekin ere bai, batzuek noski atxedan pixka bat behar dutela pentsatu izan dut, beste batzuk jokatu behar dute, eta, bueno, ni guztiekin pozik nago, emaitzarekin ez noski. Alberto Santa Cruz, Radio Marca, pixkat penarekin geratu zara, Atletikek partidu ona egin duelako, aurkari zail batekin, baina behar bada goizegi etorri da, orain taldeak daukan puntu fizikorako. Bueno, hori berdin da azken batean, puntu fizikoa eta hori dena, nik beti ez dut hori erabat sinesten, nik esan nuke denboraldiak direla lehendabiziko egunetik pot-topera egon behar dute eta azken egunean berdin. Lehen egunean gaizki egon ginen, egon ginen gaizki jokatuko nolako, hobeto jokatu behar dugu, intentzio gehiagorekin, eta gito, hori da dena. Gaur, bueno, duela 3 egun bezalako puntu fisikoa daukagu. Eta geroago jokatuko bagenu, Arsenalekoak gaur bezain indartsuak izango ziren. Haiek ere denboraldiko fase berdin xamarrean daude. Diferentzia txiki bat besterik ez dago. Premierren badakigu jokalariak batez ere blokeak indartsuago izaten direla, diru asko ordaintzen da, jokalari indartsuak, teknikoagoak eukitzeko, lehiatzeko, era honetako txapelketetan, premierren ere, eta, bueno, aurrea egin digu, diferentzia txiki bat egon da, baina nik esango nuke ez dela honen besterako izan. Baina, bueno, azkenik balantza beraien alde atera da. Kaixo, Ramon Hernández, Radio Nacional. Galdu duzue eta hori penagarria da, baina talde hauek nik uste dut asko zailtzen dutela jendea, ez? Adama ikusi dugu, nik uste dut neurri hartu diola bere aurrekoari, beste egun batean beste jokalari bat izango da. Pentsatzen duzu, era honetako partidak ondo etortzen zaizkiela, heldutasun emateko jokalariei? Bueno, guk ere ikasten dugu honelako partidetan, asko, gainera. Jurik ez beste guztiak ez dira inoiz Championsen egon. Eta Unai eta Bibian eta besteak, bueno, hortxe daude eta talde hauekin borrokatzea zaila da, gogorra da, dominatzen zaituzte, hutsetik okasioak ataratzen dizkizuta, baina, bueno, honelako partiak jokatuz, zeure buruare gogortzen duzu, eta, hombre, jakina, zuk nahi izate duzu kalterik ez izaten epe luzean, noski emaitzak ere laguntzen dizu horretan, gaur galdu dugu, hurrengoan irabazten dugun. Kaixo, Ernesto Alberto Negro, Radio Euskadikoa. Gaurko partidak frogatzen du, Champions partidak pisu astuenen borrokak diela. Bueno, hori espero genuen, bai. Gogoan dut, duela 11 urte Championsen egonean, danak oso pozik joan ginen, lehen partidarako, Shakhtar Donetschekin, eta partida bukatu zenean, konturatu ginen, hori Champions zela, oso partida gogorra izan zen. Ura ere, beste ritmo bat da, beste txapelketa bat, haiek noski oso ondo prestatuta zeuden, 3 puntuak ateratzeko, sufritu dute, baina, bueno, atera dute aurrera. Silvia Esfera Sportseko, oraindik ez duzu etzanuan gehiagi pentsatuko, zer gertatu den zelaian, baina galdetu nahiko nizuke, balantza batean ipini beharko bat zen orain pisu gehien daukan emozioa, ea den, bueno, barindua alde batetik taldearen esentzia eta nortasuna barreskuratu duelako, arrotasuna sentitzen duzun, Arsenali aurre egin diozulako, edo pena ote daukazun pixka bat
behar bada errendimendua ona izan eta gero zerbait lortu zitekelako. Partida aztertu behar dut, noski ikuspegi horretatik. Bi ikuspegi horietatik hain zuzen ere lehendabizi, jakina, jokoan sartu gara, eta ezagutzeko moduko taldea izan gara, hori kontuan izan behar dugu, baina jakina ezin dugu geure buruan gainatu, sentsazioak ez dira, helburu bakarra, egia da gero Arsenalek esperientzia gehiago daukala, baina guk ere irabazi nahi dugu, gustatuko zitzaigun irabaztea edo gutxienez berdintzea. Ez noski galtzea, hori biztan da, baina ez da horrela izan, zati honarekin geratuko gara noski, baina hemen irabazteko gaude. Kaixo, mister. Lehenago esan duzu, premierreko taldeek gaitasun ekonomiko ikaragarria daukatela nahi dutena fitxatzeko, bloke senduak izateko, ikusten baduzu bloke titularra zenbat kostatu duen, Atletikek 12 milioi, Arsenalek 596. Eta gero bankilloa begiratzen duzu, eta 40 galdu behar genuen, ez? Beraz, guri eman beharko lizkego eta 3 puntuak, ez? Bai, hori da esan nahi duena, Atletik hori da lako, hain zuzen ere, resistitzeko eta borrokatzeko gaitasun hori. Norekin eta 600 milioi balio dituen talde batekin, potentzia ekonomiko handiko talde batekin. Bai, garbi dago, diferentzia handia daude noski, zelaian eta plantillan, baina gero partidan zehar gauzak ez dira garbiak izaten, gero berdintasun handiago egoten da. Gauza asko daudelako, atzean ez bakarrik dirua, giroa, espiritua, gauza asko. Baina, onartu beharko dugu, diferentzia edo ekonomiko hori gero nabaritzen dela zerbaitetan. Jokalari batek egiten dizu 7 batekoen kontra eta alde egite dizu 5 aldiz. Nik uste dut 7 jokalari egon diela 180 metrokoak eta ordan zailak dira. Eta gero doluetan, abiaduran nabaritzen da kalitate hori. Baina, guk geure filosofiari eutsi behar diogu, erakutsi nahi dugu beti ere, lehiatu gaitezkela, eta bai egia da. Irabazi ezkero gauzak politago izango ziren, baina bilatu behar da ondo bukatzea beti ere, eta horretarako gaude entrenatzaileak aurrengo batean lortzen dugun irabaztea. Ernesto, hemen, uste dut 300 milioi euro inbertitu dituela Arsenalek Europako jokalaririk onenarekin. Eta, Jauregizar niri oso ona iruditu zait, berataz galdetu nahiko nizuka. Ezinbesteko funtsezko jokalari bat da gure taldearentzat. Urte betetik gora pixka bat darama, joan den urtean, dola 2 urte debutatu zuen, eta ikusten zen, nolako potentziala eukiko zuen, baina nik uste baietz, bere maila ematen ari dela, lehendabiziko inpresioare gainditzen ari dela. Benetan, oso ondo dijoa duelutan, baloi guztiak borrokatzen ditu, zaila darra pasatzen, benetan jokalari funtsezkoa da Atletikentzat. Ernesto. Eta Unai zer moduz dago, zer gertatu zaio, zeratek ezen izan du jarraitu? Zauri sakon badauka hemen kopetan, ondo zegoen, ez du ez komo ez horiek izan ez ezer, baina pixka bat aparatoso izan da, biharko beto dagoen. Eskerrik asko.